Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu funtzio makinak. Funtzio makinek egiten dutena da, sarrerako balio bat hartuta, lortuko dute irteerako balio bat funtzio baten bitartez, makinari aplikatzen zaiona. Kasu honetan, guk makina honi definitu diogu funtzio bat. Ze funtzio egingo du? Adibidez, sarrerako balioaren bikoitza ken bat lortu irteeran. Beraz, egingo duguna da balio taula baten bitartez, funtzio makina honek egiten duena adieraziko dugu taula honetan. Beraz, sarrera bezala hartzen badugu isa iskia, irteeran zer lortuko dugu? Hemen jartzen badugu sarrerako balioaren bikoitza ken bat lortu behar duela, egin behar dugu sarrerako balioaren, hau da, isaren bikoitza, bi isa, ken bat lortu bukaeran. Eta honi deituko diogu iskia. Bera, sarreran isa badaukagu, irteeran izango dugu bi isa ken bat. Eta ja, adierazpen algebraiko honen arabera, sarreran balio batzuk emanez, irteeran lortuko ditugu beste balio batzuk. Adibidez, sarreran makinari sartzen badiogu -2 balioa, funtzio honek egingo du? -2 hau ordezkatzen badugu isaren ordez, izango dugu 2 bider -2, -4, eta ken bat -5. Beraz, irteeran, iren balioa izango da -5. -1 balioa ematen badiogu makinari, ordezkatzen dugu hemen isaren ordez -1, 2 bider -1 da -2, ken bat da -3, lortuko dugu -3 balioa irteeran. Sarrera 0 hartuta makinak, ordezkatzen badugu isaren ordez 0, 2 bider 0 da 0, ken bat -1 lortuko dugu irteeran. Bat ematen badiogu sarrerari, balioa, isan ordezkatzen dugu bat, 2 bider bat 2, ken bat, makinak lortuko du bat balioa irteeran. Eta haren egingo dugu alrebez. Irteeran lortu nahi badugu 3 balioa, ze lortuko dugu sarreran? Horretarako egingo dugu adierazpen algebraiko hau, bi isa ken bat, berdin 3. Iren balioa delako 3. Beraz, hemen daukagu ekuazio bat. Beraz, zenbakiak zenbakiekin jarriko ditugu. -1 alde batean dagoenez, bestaldera pasa behar dugu zenbaki honekin egoteko. Beraz, bestaldera pasatzen badugu, kontrako eraiketa egin behar dugu. -1 baldin badago hemen, bestaldera plus. Orduan daukagu 3 plus 1 da berdin 2 isa. Beraz, 3 plus 1 da 4, 4 berdin 2 isa. Orain, 2 hau bestaldera pasako dugu zatitzen, hemen dagoelako biderkatzen. Beraz, egiten dugu 4 zati 2 da berdin isa. Beraz, makinari sartu behar diogun balioa 3 emateko, sarreran izango da 2. Gauza bera hemen lortu nahi badugu 7 balioa irteeran, berdindu behar dugu 7 berdin 2 isa ken bat adierazpena, eta hemen daukagu ekuazio bat, berdintza bat daukagulako. Beraz, -1 bestaldera, zenbakia zenbakiekin, minusaren kontrakoa plus da, beraz, bestaldera plus 1, 7 plus 1 berdin 2 isa, beraz, 7 plus 1 da 8, berdin 2 isa.
bi bider isa daukagu berdin 8, beraz biderketaren kontrakoak zatiketa denez, egin behar dugu zatiketa. 8 zati bi berdin isa, eta isa izango da 4. Hau da, makinari sartu behar diogu 4 balioa, emateko 7 irteera. Eta ja, balio taula hau beteta daukagula, egin dezakegu grafikoa. Plano kartesiarrean. Beraz, hemen ikusten duzu nola dauzkagun bi ardatzak, horizontala eta vertikala, eta balio bikote hauen arabera jarriko ditugu puntuak. Hemen daukagu -2 isa eta i balio du -5. Beraz, puntua da -2 -5. Beraz, -2 -5, hau da, eskerrera -2 eta bera -5. Beraz, hemen daukagu -2 -5 puntua. -1 -3 puntua nun izango dugu, ba, eskerrera -1, bera -3. Hemen daukagu -1 -3 puntua. 0 -1 puntua. Hemen daukagu ez gara mugitzen ez eskerrera ez eskubira. 0 -1 eta bat bera. Beraz hemen daukagu 0 -1 puntua. Bat puntua. Hemen daukagu bat eskubira bat eta gora beste bat. Beraz bat puntua hemen daukagu. 2 puntua. 2 puntua, koordenatu horiek nun egongo dira, eskubira 2 eta 3 gorakan. Beraz, hau da, 2 puntuaren koordenatuak. Eta bukatzeko daukagu 4 puntua. 4 puntua, 4 eskubira, 7 gora. Beraz, hemen daukagu 7 puntua. Ikusten dugunez, lotzen baditugu puntu guzti hauek, marra baten bitartez, lortuko dugu zuzen bat. Zuzena, hemendik luzatu behar da, eta hemendik ere bai. Beraz, adierazpen algebraiko honen grafikoa izango da zuzen bat. Gainera ikusten badezute, isarekin aurrean doa zenbaki positibo bat. Beraz, izango da gorakorra. Zuzena gorakorra da. Bestela negatiboa egongo balitz hemen isarekin izango litzateke berakorra. Eta -1. -1 honek zer esan nahi du? Ba, ordenatuen ardatza edo iardatza mozten duela -1 puntua. Beraz, adierazpen algebraikoa denean lehenengo mailako adierazpen bat, hau da, isa berbat denean, beti izango dugu zuzen bat horrela. Eta eskalak ikusten dezute, eskalak izan hartutugu banaka eta i ardatzean binaka. Independienteak dira eskalak, bai ardatz batean eta bai bestean. Nahi dugun eskala ardezakegu. Eta bukatzeko hemen ditugu adibidez beste funtzio makina batzuk. Adibidez, imagina ezagun hemen dauzkagula prisma batzuk sarreran eta irteran lortzen ditugu horrelako irudiak. Fijatzen bagara, makina honek segiten du. Oinarria berdina da. Hemen triangelua, hemen triangelua, hemen laukia, hemen pentagonoa. Bakarrik diferentzia zein da. Ba hemen prisma bihurtu da piramidea. Puntan bukatzeko oinarria berdina izanik. Beraz, funtzio makinak honek segiten du. Ba, sarrerako prisma bihurtu piramidea. Oinarria berdina izanik, bai sarreran eta bai irteran. Kasu honetan, ikusten dugu daukagula sarreran triangelu bat eta bihurtzen da hemen pentagonoa. Hemen laukia bihurtzen da hexagonoa. Hexagono hau bihurtzen da oktogonoa. Eta laukizuzen bat, laukizuzen hau sarrera bezala sartuta barkatu, ematen du irteran errorea. Beraz, segiten du funtzio makina honek, egiten duena da, sarrerako poligono erregularra bihurtzen du beste poligono erregularra
sarreran baino bi alde gehiago dituena. Hemen 3 zituen, hemen 5. Hemen 4, hemen 6 bi gehiago. Hemen 6 eta hemen 8 bi gehiago. Lauki zuzenaren kasuan errorea ematen du. Zergatik, sarreran ez delako poligono erregularra. Horregatik egiten du errorea. Balintza bat da izatea poligono erregularra. Eta alrebez, hemen adibidez sartuko bagenu, imaginatu dekagono bat, 10 aldeko poligono bat, zein izango litzateke sarrera? Bi gutxiago, kasu horretan oktogono bat izango litzateke sarrera. Eta azkeneko funtzio makina, hemen daukago adibidez, sarreran zenbaki oso bat, 5, eta 5 izanik irteran daukagu piramide bat. Baina kasu honetan da 5 erpinetakoa. Eta hemen sarreran 4 zenbakia sartuta, hemen izango genuke piramide bat 4 erpinetakoa. Beraz, ze egiten du funtzio makina honek? Sarrerako erpin kopuruko piramide bat lortu irteeran. Kasu bera, hemen izango bagenu ebiz irteeran ematen badegu oinarri hexagonaleko piramide bat, horrek ditu 7 erpin. Beraz, sarreran sartu beharko genuke 7 zenbakia. Bale? Hau da funtzio makinei buruz jakin behar dezutena.